Arratsaldean barrualdean ekaitzerako joera, ipar partean euri gutxiago, bihar ostarte batzuk ikusiko dira. Eta hauteskunde kanpainaren tartean, Bilboko udalerako bakarrik aurkezten den Partido del Karma Demokratikoaren berri izango dugu. Proposamen xelebreak ditu, provokatzaileak. Albiste saioan, entzungo ditugu. Hauteskunde kanpaina honetan umorearentzat ere badatokirik, Karmaren Alderdi Demokratikoak hautagai zerrenda aurkeztu du Bilboko udaletxerako. Programak ez du ezankarik ez, bururik 5. hartuko dute parte. 2004ko hauteskunde nagusietan ia 8.000 boto jaso zituzten Bizkaian. Bilbao Paraíso Fiscal, oiga, Bilbao Paraíso Fiscal el 27 de... Bilboko 6. indar politikoa omen dira eta hauteskunde hauetan parte hartzen dutenetatik goiztiarrenak. Goizeko 7:00 martxan dira, erdi lokalera edo unibertsitatera doazenei eguneko lehenengo irribarrea eragiten. Julio Albitre da Bilboko alkategaia. Duela 4 urteko udal hauteskundeetan, besteak beste ibaia lehortzea proposatu zuten metroaren 3. linea egiteko. Aurten harago jo dute. Gu 4. linea da, gure helburua da Bilboko erdia lotzea Andorrarekin, San Marinorekin, Las Vegasekin, eta hori auzo horiek ez dute metrorik eta merezi dute. Eta horrela zein baino zein eroagoak diren proposamenen zerrenda osatu dute Bilbo Paradisu Fiskal bihurtzeko. PKD-rentzat 5. hauteskundea izango da igandekoa, interneteko web orria eta El Karma aldizkaria jendeari zabaltzeko modu berezia. Gaur gaurkoz 70.000 lagunengana iristen omen dira.